4 urte bete dituzte espetxean Arnaldo Otegi, Sonia Jacinto, Arkaitz Rodríguez eta Miren Zabaletak. Ezker Abertzalea burutzen ari zen barne eztabaida etak bideratua zela argudiatuz atxilotu zituen Espainiako poliziak Baltasar Garzón epailearen aginduz. Honela, Batasunaren Mahai Nazional berria osatzen zeudelakoan, bateragune izena jarri zion eratu nahi zuten egitura berriari. Rufi Etxeberria, Txelui Moreno, Amaia Esnal eta Amañel Serra ere atxilotu zituzten orduan, baina absolbitu egin zituen epaimahaiak. Preso dauden 5 kideei berriz, 8 eta 10 urte bitarteko zigorra ezarri zien Auzitegi Nazionalak eta Gorenak ondoren. Azken honek 6 urte eta 6 urte eta erdira murriztu zien zigorra. Defentsak babes helegitea aurkeztu zuen iaz, bateragune auziko 5 presoen zigorrak baliogabetzeko eskatuz. Pasaden ekainean, babes helegiteari buruzko behin betiko erabakia hartu artean, Ezker Abertzaleko 5 kideak espetxean jarraituko zutela jakinarazi zuen Auzitegi Konstituzionalak. Espetxean 4 urte bete dituzten honetan, auziko 5 presoen askatasuna eskatzeko manifestazioa burutu da Elgoibarren pasaden asteburuan.